Arratsaldeon Senpereko Hortzango errekatik hemen dena prest da igandean herri urrats ikastolen aldeko 22. besta ospatzeko setasunak berehala zurekin ere aulazo. Igande honetan ospatuko da herri urratsen 22. edizioa urtero bezala Senpereko aintziran, oraingo honetan elgarrekin lelopean eta ikastola komunitatea eta auzolana omentzeko xedearekin. Horregatik aukeratu genuen elgarrekin hitza, elgarrekin indartsua garelako adierazteko. Eta Euskal Eszenako izen handi asko elkartuko dituzte igandean Senperen. Besteak beste, aurtengo kantaren egileak. Dupla, sorpresa eta guzti, Sune, Olatz Salvador, Itziarrituño aktorearen ingo taldea, PLT eta Maskak. Aipatzekoa da, herri urratsen parte hartuko duten artista guztiek egiten duten indarra, batez bere indar ekonomikoa, bestela ezinezkoa litzateke antolatzen den kartela antolatzea eta benetan oso eskertuta gaude. Eta Siberua gunean izanen den xapitoan aurtengo berrikuntza nagusia, tokiko gunea. Bertako ekoizpenak, biologikoak eta tokiko etxaldeetan ekoitzita. Vitrina bat da ere gure mozkinen dako, baina ere gure laborantza modeloa inako. Nola zez, hor ipatua izan da Euskara eta laborantzaren arteko lotura. Egia da lotura hori naturala dela eta betikoa. Hemen hitzegina den hizkuntza Euskara da eta betitik. Eta hemen praktikatua den, edo praktikatua zuen eta praktikatua den laborantza modeloa da laborantza irankor eta errikoia beraz. Biak behar dira ere biziarazi. 500 hamburguesa bero, 250 marroz eta 300 razio pasta beikia boloinesa saltxarekin, gasna eta xerriki platerak, izozkiak eta edariak. Etxalde txikiak izanik, eskaera guzia asetzeko nahikoa ez dela jakitun dira, baina aurtengoa lehen proba izanen da. Urtero bezala festa bai, baina baita aldarrikapen eguna ere. Herri urratz bestaz gain mobilizazio egun nazionala handi bada, eta horrela esaten dugu urtero, berriro ere irudikatzeko hemen badela euskeraz bizi nahi duen herri bat, eta nolabait ere euskera gaur egun bizi duen oldarraldi guzti horreri erantzun bat emateko. Eta zentzu horretan apirila astapenean Euskal Delegaritza batek hezkuntza ministeritzan izan zuen bilera batean Parisetik hitz ederrak bai, baina... Gure ustez ekintzak falta dira ora eta bereziki sehaskari begira. Hitz eman dituzten gauzetan etzen deus konkreturi guretako, eta guk aipatu dugun bezala eskakizunak baditugu, irakasle postuak, hitzarmenaren berritzea, hainbeste gai, erantzunik gabe direnak aspaldiko hilabetetan. Brebeta euskaraz pasatzen alko dela. Aldiz, basoaren gaian, aipatu dute aztertuko dutela, baina urtengo pentsatzen dut ez dutela deus eginen, eta guretako hori aldarrikapen funtsezkoa da. Aurten herri urratsen biltzen den dirua, Arberoako ikastolan izandako sutearen kalteak eta Senpereko Katxalin Elizalde kolegioaren bigarren zatia eraikitzeko ibiliko dira. Elkarrekin euskarak garatzen jarraitu dezan, Lapurdi, Nafarroa berean eta Zuberoan ere. Erlaitzako bideak buru hausteak ematen jarraitzen du. Duela hilabete bat errepidearen zati bat itxi behar izan zen, Erlaitza zaintzen duten sentsore batek neurtutako mugimenduak tarteko eta orain oinezko bidea itxi dute. Lehenik eman zen itsasbazterrean zegoen ibilbidearen itxiera, horri oinezkoen ibilbide alternatibo bat eman zen urgentziaz, horrek ez zuen inor asetzen. Gauzak horrela, momentuz. Oinezkoentzat ez da alternatiba egokirik, argi mintzatzeko. Proposatu izanen dena da autobusa hartzea Zoko aldean Hendaiaraino joateko, baina badakigu hori ez dela egokia eta han artean sekituko da lan hori eramaten, esan bezala ahalik eta alternatiba egokiena atxeman arte. Horretarako lanketa eta gogoetak abian dira alternatiba bat atxemateko xedearekin. Behar da ere kontutan hartu hor jabe ezberdinak badirela, Erlaitzaren lur hoietan eta beraz guzti horrekin asmatu behar da, ibilbide polit bat ukaiteko oinezkoentzat, baina baita ere izanen diren oztopo ezberdinei aurre ikusi behar dira publiko izanen den ibilbide bat egiteko.
Senpereko aintziran, Hortzango errekan segitzen dugu, igandean hemen ejan bezala Herri Urrats 22. edizioa eta aurten ere Euskal Irrati Telebista zuzenean ariko dela hemendik dupla taldearekin gure agurra igande arte. Erantzuniko teten, galdetzen hasia